dokumentala. ETV baten ikusgai izango dugu denok datorren astelen gauean, Euskal Kazetaritzaren errepaso bikain. Eta hurrengo sari emailea ere uinetan namaikalan egindakoa da. Hau ordea nire uinetakoa da, irratikoa. Donostian jaiotako Nafarra, kazetari purua, untaz eta hartaz bikaintasunez euskaraz informatzen, hamarkada batzuk daramatzan kazetari handia. Euskal Herria irratiaren zuzendari eta erredaktorea da. Por cierto, badakizue, Ricardo Arregi kazetaritza zariak eta Euskal Herria irratiak bikiak direla, biek 30 urte betetzen dituzten aurten. Gurekin, Mikel Bujanda jauna. Euskal Herrian Euskal Irratien sorreraren lekuko izan gara. Gure irratia, Siberuko Botza, Irulegi irratia, Antxeta irratia, gerora Euskal Irratiak deitutako taldea. 80ko hamarkadako aitzindariaren proiektua sendotu eta erronka berriei ekiteko gai izan den talde sendoa osatu dute. Mugarri hau Euskal Irratiak taldearentzat da. Oroigarria jasotzera, Maritxu Lopepe Euskal Irratiak Federazioko lehendakaria dator. Esker handi bat, hemengo antolatzaile guzieri, sari unen dako, plazer handi bat da eta horre bat biztan dena guretako unen eskuratzea. 35 urte hontan, eskuali irratiak sarea, hau da erranen bezala, Irulegiko irratia, Siberuko Botza, guri irratia, Antxeta irratia eta azkenik sortu den Amikuzeko irratia, sortu, biziarazi eta animatu duten langile eta laguntzaile ekipa guzieri dedikatua da, sari hau, biztan dena. Kazetaritza lanaz gain, hemen diren beste guziek bezala, Euskararen sustatzea eta garatzea gure helburu eta misionetan sartzen dugu ere. Nafarro, Siberuan eta Lapordin uste dut gure presentzia eta lanak indartu duela beti gure hizkuntzaren erabilpena. Plazer bat da eskorazko prentsaren anistasuna ikustea hemen, tipitiapa, edoiar, EITB, berria, irrati, xare, arroxa, xare, elkarte irrati, xare aberatsa. Naiz eta usu zaitasunen gainetik ibili behar dugun egunerokoan. Hedabideen konzentrazioa beti eta handiagoa da mundu osoan, pentsamolde bakarra bultzatzen du ere. Hedabide eskoradunak izaiteaz gain, uste dut gu elkarte irrati xarean behintzat eta aratago ere, balore batzuren ekarle girela edo izan nahi dugula, behar dugula, jendarte bortitz eta individualista hontan esperantza, elkartasuna, errespetia eta baikortasuna sustatu eta baloratu behar ditugula ere. Mundu gris hontan, kolorea eta irria ekartzea ere gure egin beharretan da. Beraz, ambizioko bide horria badugu hor eta ondoko 30 urteren dako badugu oraindik zer egin. Mil esker. Euskal Irratiak taldeari. Eta bide batez, gogoratu nahi dizuet, Ricardo Arregi kazetaritza zarien webgunea jada martxan dela. Eta 30 urte hauetako dokumentazio guztia eskuragarri duzuela. www.ricardoarregikazetaritzazaria.eus elbidea. Gaurko eguneko informazioa ere aurki izango duzue bertan, baina informazio hori aurrena osatu egin behar du. Eta hurrengo mugarria ematera Bizkaitik etorri zaigu. Kazetaria eta euskaltzain urgazlea. 20 urte eman zituen Bizkaia irratian kazetari, 7 urtez zuzendari lanetan.
Eta gaur egun Bilboko Elizbarrutiko komunikazio saileko zuzendari gisa dihardu. Hurbiltasuna izan da urtetan Bizkaia irratiaren ezaugarri, lurraldeari eta bertako ñabardurei estu lotutakoa besteak beste Dorleta Alberdiren lan bikainari esker. Hurbildu guregana mesedez, Dorleta Alberdi. Fama daukate, eta euskarazko komunikazioari dagokionez famari ondo irabazia dute. 1988an eibartarrak komunikazio post-zerrenda sortu zuten, interneten euskarazko edukiak behar zirela hartuta. Gauz izan dira punta-puntako teknologia eta aurrerabideak jartzeko euskararen zerbitzura, euskarazko komunikazioa aro virtualera egokitu eta bide berriak zabaltzeagatik mugarri hau, eibar.org plataforma digitalaren zartuta. Horregarria jasotzeko, Ohore ikaragarria da, elkarte txiki baten izenean sari hau jasotzea. Batez ere, hemen izendatutako beste mugarriak, elkarte bat baino gehiago erakundeak diralako euskarazko kulturan eta komunikazioan. Mugarri horietako asko gu bezala, behetik gora hasitako proiektua dira, kaletik, herritik, herritarrek sortutakoak, baina haiek gora iritsian bezala guxunean hobeatu gara eta elkarte antolatu baino elkarte desantolatu bat gara orain ere sortu eta 20 urtera ezean, arainen goizekoak ere ez gara. Hala ere, uste dut baduela balio bat gure zioak, gure izateko arrazoiak. Eta da, gaur egunean pentsatzen dugu internet ikusten dugula iruditzen zait, halako erraldoi batzuek kontrolatzen duten iritzi jario kontrolatuaren esparru bat bezala, eta nik gezurtatu nahi dut hori, nik uste dut benetan herritarren, jente arruntaren ahotsa ere izan daitekela, eta horretarako teknologia apur bat eduki eta gauzak esan eta egiteko gogoa besterik ez dela falta ez da. Gaur egungo terminologia aipatu duena Martxelo Otamendik, irakur gogo hitza asmatu du, okurritu zait, akaso idazpetralak izan nahi dugula batzuek internetek, eta batzuk izan garen bezala, edozeinen esku dagoela aukera hori. Eskerrik asko. Halaxe da Iaski, eta mugarria emateko zubi batez baizik eta birituen normaiztegiko alaba bat etorri zaigu orain. Euskarazko kazetaritzaren korapilo ugari ezagutu ditu, eta baita batzuk askatzen lagundu ere. Zeruko argian hasi zen, gero argia bihurtu zen hartan, eta 96tik aurrera Euskal Telebistako hainbat saiotan ikusi izan dugu, beti ere albistegien arloa. Euskarazko kazetaritzan erreferente bikain eta ezinbestekoa gurekin da Elisabete Garmendi. Tokiko edabideek berebiziko garrantzia dute itzela euskarazko kazetaritza eta komunikazioaren aurrerabidean. Orain urte batzuk, Arrasate Press, Berrigara, Goibeko Kale, Aretxa Gazeta, Kontuola eta Zebarri aldizkariek Goienkaria izeneko komunikazio ekimenean guztiek bat egin zuten. Gerora multimedia egitasmoa osoa sortu dute euskarazko komunikazioaren punta-puntako eredu bihurtuz.
Oso ekimen sendotzat joitzeaz gain tokiko komunikazioaren erreferentzia nagusitzat daukagulako, mugarri hau Goienarentzat da. Eta datorrela mugarria jasotzera mesedez, Goienaren zuzendari nagusia, Iban Arantzabal. ITB onduan, egunkariak onduan, eta berriak onduan, Ibartarrak onduan, edo Duiar Bizkaia onduan, edo hala gertzailean guztien onduan. Gure enpresa ere txiki-txikia da, eta hemen egotea guretzako ondia da. Uste dut, aitortza hau ez dela bakarrik Goienaren dako, ulertzen dute tokiko edabideetan gabiltzan, borrokan gabiltzan hori guztien dako dela. Eta hemendik zatitxo bat, ez dakit kentzetik badago baina bidaliko nizkie horietako bakoitzari, bereziki tokikomeko bazkidei, gure lankidei, lan handia egiten ari garelako elkarrekin eta elkarrekin askoz ere bizkorrago ari garelako lanean. Goienari amotaren zergatiagaz galdetzen egon nahi segunotan eta gure lankidean artean ere alatzu. Uste dut 3 bat arrazoi edo badaudela horretarako. Bat da, kokudeak eta ditzen duena. Gure enpresa kooperatiba da, nola bestela dela Goienean, ez da. Kooperatiba bat irabazi asmorik gabekoa. Eta gure kooperatiban daude aginte organoetan udaletxeak, hau da publikoa, daude langileak, jabeak dira horiek ere, eta jabetza nagusia dutenak euskara elkarteak. Horiek denak etorri dira gaur autobus batean eta hor daude, eta txaloak horiendako dira. Gaur elkarte, lengua elkarte, lankide, beste gakoetako bat dela gertutasuna. Gertutasuna ematen digutena, gure bezeroek, bezero komertzial, bezero irakurli ikusentzule, eta baita ere gertutasuna gu saiatzen garen ematea, ez da. Norbere herriko, norbere udaleko eta batzutan norbere kaleko gauzak ere kontatzen ditugulako, ez da. Uste dut mehatzeko urrea hor dagoela gure kasuan. Eta horiek bintzak biak badira, interesgarriak. Eta hirugarren batera aipatuko nuke, gure kasuan erdigunean nukleoan dago hizkuntza komunitatea. Gure agintea hor dago, eta gure zerbitzu emateko leku ere bai. Gu ez gaitu patrozinatzen edozein indar ekonomikok, edo alderdi politiko baten menpe, horrek mantentzen du gure independentzia, hizkuntza komunitate bat entzako lan egiteak, eta hizkuntza komunitatearen lan egiteak, eta horrela, da posible bakarrik, komunikazio plurala egitea, batzutan eroso samarra, eta batzutan askurea sortzen duena ere bai. Baina denentzako askurea sortzen duena. 3 faktore hori egintzat aipatuko nituzke, eta amaitzeko uste dut guk egiten duguna ohitura dela, ohitura sortu, irakurtzeko ohitura sortu, kontsumitzeko ohitura sortu, erritual bat beste modu batera esan da. Zuetako asko, seguruen nini bezala, kafe hartzen duzue ia betiko tabernariarekin. Eta batzutan azarrexiago ero posixiago, baina kafea gutxi asko ona dela esan daiteke. Batzuetan txarren batera ateratu dizuete, seguru niri ateratzen dira telintzan izan noiz. Guk erantzera, kafe txarrik ere ateratzen dugu, ez askotan, ze ritual hori egunero sarean, telebistan, irratian eta astero papelean, erritual hori mantentzen duten bezeroak dira guretzat oinarria. Eta hau sari hau noski beraientzat da. Eskerrik asko.
Goikoetxea, Uinen Arraza Oinarkaitz-Kano eta Josean Goikoetxearen kantua, Portugaletik datorren doinu ezagun horretan oinarrituta. Ederra. Eta ekitatearen azkeretan gaudela, hitza emango diogu orain Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailburuari. Zurea da hitza, Ginen Zupiria jauna. Andoaingo alkate Andrea, Nafarroako eta Euskal Autonomiako herriagentetako ordezkariak, andoaindarrok, komunikazioaren sistema, euskal sistemako kideok, arratsaldeon. Eta bereziki agur bat zuri etxetik telebistaz ekitaldi hau ikusten ari zaren horri. Zu gabe gauzaritzen dugun guzti honek ez baitu inongo zentzurik. Ricardo Arregizariak 30 urte bete ditu. Eta hamarkada hauetan euskarak azken mendeotako bizi berritzarik azpimarragarriena izan duela esan dezakegu. Ez da kasualitatea izan. Gizartearen gehiengoaren babesarekin, erakunde publikoek eta hainbat norbanako eta talde euskaltzalek lan handia eginik, euskarak Ricardo Arregik galtzorian ikusi zuen euskarak galdutako denbora berreskuratu du. Bide horretan, funtsezkoa izan da komunikazioaren mundua. Eta funtsezkoa hedabideen lana, publiko zein pribatu, euskarazko informazioa eta entretenimendu edukiak sortu, ekoitzi, zabaldu eta euskal herritarrengana helarazteko egindako lanagatik. Gaurko ekitaldi honen helburua bideo horretan protagonista izan direnen lana aitortzea eta txalotzea da. Eta eredu eta pizgarri izan dadila etorkizunari begira egiteko daukagun hori auspotzeko. Aurreko minutu hauetan, 10 hedabidek edo 10 mugarrik euskal kazetaritzaren eta komunikazioaren historian izan duten garrantzia saritu eta txalotu dugu. Txalo ematera, edo sariak ematera, hobeto esan da, beste 10 pertsona iko dira. Guztiak edo gehienak komunikazioaren munduko profesionalak. Jose Mari Iriondo, Feliz Ibargutxi, Mikel Bujanda, Elizabeth Armendia, Dorleta Alberdi, Lucien Etxezarreta, guztiak zarete guretzat komunikazioaren erreferente. Gehiago badira, jakina, hemen zaudete asko eta asko, baina hauek, ipatu ditudan hauek, ez dute bat ere aitzakiak.
eta nik beraientzako txalo bat eskertuko dut. Ricardo Arregi sari hauek aurrera joan dira neurrian, Euskal Herrian egiten den komunikazioak sistema txiki bat sortu du. Sistema horrek unibertsitatean izan du oinarri bat, ofizioan ere bai, kazetariak sortu ditu eta komunikatzaileak, hedabideak sortu ditu, batzuk berriak, hedabide batzuk hiltzen ere ikusi ditugu. Sistema horretan gauza asko gertatu dira. Estatuaren indarkeria ikusi dugu, hedabideen eta personen aurka jokatzen. Euskal terrorismoa ikusi dugu, hedabideen, kazetarien eta komunikazio munduko personen aurka. Eta politikaren jomuga eta jokaleku izan dira askotan Euskal komunikabide hauek. 30 urte, momentu egokia da atzera begiratzeko, baina nik uste dut egokiagoa dela aurrera begiratzeko eta hemen festagiroan gaudela erronka berriak eta apostu berriak egiteko. Seguru nago, hemen gauden guztiok daukagula gure tesia, persona gaina iritzi izango dira. Hemen gaur bentaja badut, mikroa daukat eta dut neurea emateko aitzakia eta aukera erabiliko dut. Nik uste dut, aurrera begira eta beste zerri garrantzirik heldu gabe, euskaraz egiten den komunikazioak bi helburu nagusi dituela. Eta bi hitzetan bilduta, esango nuke produktuak eta profesionalak. Euskal komunikazioak produktu interesgarriak behar ditu. Askotarikoak, baina batez ere interesgarriak. Audientziaren jakinmina, ikusmina, entzunahia eta irakurzaletasuna piztuko duten eduki interesgarriak. Eta uste dut puntu honetan erronka garrantzitsu bat daukagula denak. Bigarrenak profesionalekin du nire ustez erikusia. Eta ez dut alde batera utzi nahi eginkizun, ez ditut alde batera utzi nahi eginkizun dauzkagun beste gauza asko. Baina profesionalak azpimarratu nahi ditut gaur, aipatu ditugun eduki guzti horietan, euskarri guztietan sortzeko gaitasuna izango duten profesionalak. Entzule, ikusle, irakurle eta barren gustuak eta joerak identifikatu eta horientzako edukiak sortuko gaitasuna izango dutenak. Eta gainera esango nuke, hizkuntza ezberdinetan habilidadez mugitzeko moduko profesional trebeak. Uste dut, gauden puntu honetan, garrantzitsua dela profesional elebidunak izatea. Euskarazko hedabideetarako ez ezik, bada oraindik mundu bat euskarak bere egin ez duena, eta da, gure artean sortzen diren hedabide gaztelaniazkoena edo frantsesezkoena. Uste dut, kazetari elebidunez, aho biziz bete behar ditugula hedabide horiek, hori izango baita modu bakarra frantsesez eta gaztelaniaz lan egiten duten hedabide horiek euskararen mundura hartzeko. Horiek ere behar ditugulako. Horra ba, nire ustez, datozen 30 urteetarako erronka batzuk. Izan ongi eta eskerrik asko zuen artean. Orain ez ez, igo 10 mugarrien ordezkariak agertokira aurrezkoa eskainiko baitizuegu mugarri guztioi. Datozen ginen, aurrezkoan prest bebai, esan dugu, Ricardo Arregi kazetaritza, Ricardo Arregi kazetaritza sarien 30 urte horrena berezi, 10 mugarri, kronologikoki aipatu ditugu, badatoz, anaitasuna, zeruko harriak eta biara, 2000